Denboa zen naizen pasatzen asko. 23 diapozitiva. Otro negativo, baina bazkare. Entzutea, ezta? Bai. Hasiera emango dieu, jakin da UEUk eta Usurbilgo udalak antolatutako jardunaldi honen bigarren egunai, eta hasteko Garikoitz goikoetxea daukagu, Garikoitz goikoetxea heldua indarra, 2040an 51 urte izango ditu. Guaintzen badazkeun ez esateatik, UEMako teknikaria da bea, Udal Euskaldunen mankomunitatekoa, aurretik urte luzez berriako kazetaria izan zen, eta beti gizarte eta batez ere Euskararen inguruko gai ezaitua batez ere, soziolinguista da beraz, eta Aleka bilduman Euskara irabazteko bidean liburua idatzizun, duela urte batzuk, eta pixkat ikuspegi hortatik, Euskara 2040an nola egon daiteken edo gako batzuk eman ditzan, gonbidatu dugu gaurkoan hitzeitia. Beraz, 10 eta 10 alde arte edo abisatu bai. Bueno, egunon guztioi, talenik eta bain eskerrik asko, bai Jakini, bai Udako Euskal Unibertsitateari eta bai Usurbilgo udalari, gaur hemen egoteko gonbidapena egin izanagatik. Atzoko saio emankorren ondoren gaur euskeraren inguruko saioak izango ditugu, bai bain nerea eta bai gero itxasok egingo duna, baina bai nahiko nuke gaurko saio
nire aurkezpen hontan atzoko edukiak ere gogoan izatea. Batez ere lurraldearen gainean dauzkagun aldaketak, biztanlerian aldaketak, zaintzarenak, ze guztiek gurutzatzen dute hizkuntzak izango duen bilakaera ere. Beraz, gaurkoan nolabait ulertu atzokoaren jarraipen moduan, atzokoa gabe ezin delako ulertu euskararen gainean ze aldaketa ari den gertatzen, eta 2040ra begira ere ze aldaketa gerta daitezken. Atzoko saioetan utopiari buruz hitz egin zen asko, gaur nik ez dut una utopiarik ekarri, gehiago saiatu naiz egungo errealitatetik abiatuta deskripzio bat edo 2040rako norabide bat marrazten, jakinda horrek ze arrisku daukan atzo Loreak berak aipatu zuena, bai, legitimatzearen arrisku hori badagoela aitortuta ere. Baina uste dut hizkuntzaren evoluzioaren azterketa bat egiterakoan normalean joerak aldatze ez zela momentu batetik besterakoa izaten, eta nolabait norabide batzuk, tendentzie batzuk gaur egun ikusten direnak 2040ra begira mantentzeko aukera deixentekoa daukagula, kasu batzuetan zorionez eta beste kasu batzuetan zoritxarrez. Egiturari dagokionez, 3 ataletan edo egitutatuko du saioa, lehenik eta behin ze bidetan goazen, alegia gaur egun eta 2040ra begira jarrita ze tendentzia edo joera nagusi ikusten diren. Bestetik labur-labur 2040an zer, eginda dauden prospekzioetan oinarrituta zer izan dezakegun 2040an, eta azkenik 2040an izan ditzakegun aldaketa horiek begira ze gako importante edo ikusten ditudan hori aurkeztu nahiko nizueke. Tira, lehenik eta beraz, ze bidetan goazen, 2040a hor lainopean dugula, ze bidetan goazen. Tira, esango nuke azken urte hauetan euskararen biziberritze prozesu honetan egin dugun apusturik nagusiena, apustu bat izan baldin bada euskararen ezagutzarena dela, alegia gure apustua izan da, herritarrek euskara ikas dezatela, bai? Jakin dezatela euskaraz. Eta horrek emaitza bat eman du, bai? Handiagoa ala txikiagoa emaitza bat eman du. Hor daukazue, urtero aipatzen den datu on edo importante bat, bai, 750.000 herritar baino gehiago dira, 16 urte baino gehiagokoak aintzat hartuta, Euskal Herrian euskaraz dakitenak, bai, Euskal Herritarren 28%. Ikusi hor, 1981tik, lehenengo inkesta soziolinguistikoa egin zenetik, 25 urteko tarte horretan, gutxi asko 225.000 lagunek ikasi dute euskara, beraz, euskaldunen kopuru 152 areagotu da, gizarte oso hartuta 122tik 128ra pasa gara. Hau, euskararen ezagutzari dagokion datua da, bai? Datu horiek beraiek zer esaten digute ordea? Oraindik Euskal Herritar gehienek ez dute euskara ulertu ere egiten, bai? Gero eta gutxiago dira, 91an 10 biztanletik 7 diren euskara ulertu ere egiten ez zutenak, 2016ko azken datuen arabera, erdiak pasatxo dira, bai, 155. Beraz, euskaraz dakitenak, hor urdinez dauzkazuen horiek hazi dira 6 puntu, eta gehiago zein hazi dira, erdian dagoen franjori, bai, hor gorriz daukazuen franjori, bai, bikoiztu eginda, ia elebidunen portzentajea. Ia elebidunak zein dira, bai, euskara ulertu bai, baina hitz egiteko gai ez direnak. Beraz, ezagutzan aurrera egin dugu, esango nuke batez ere ulermenean egin dugu aurrera, bai? Saiatuko naiz nire aurkezpen honetan bereizten ezagutza eta gaitasuna. Gauza bada euskara jakitea eta beste bada euskaraz hitz egiteko ze gaitasun daukagun. Beraz, aurrera batez ere nuen egin dugu, ezagutzan eta batez ere ulermenean, bai? Hor 8 ziren ia euskaldunak edo euskara ulertu bai, baina hitz egiteko gai ez zirenak, 2016an 16, bai? Bikoiztu eginda hoien presentzia. Beraz, berez ditzagun euskara gaitasuna eta euskara ezagutza. Hemen, ekarri duen planteamentua, oraintxu Iñaki Jurrebaso EHUko irakasleak egindako planteamentu bada, horri tiraka osatutako eskema bada. Eskema hontan dauzkagu alderatuta euskararen ezagutza eta euskaraz egiteko erraztasuna. Nolabait ulerturik kontinuum badela. Alegia, nik euskaraz jakin dezaket, baina nire jakite maila horren barruan izan dezaket gaitasun handiagoa ala txikiagoa, erraztasun handiagoa ala erraztasun txikiagoa. 2016an eskema nagusi hau da, bai, 155, hor ezkerraldetik eskuinera joango gara, bai, ezkerraldean dauzkagu erdaldun elebakarrak, euskara ulertu ere egiten ez dutenak, populazioaren gehiengoa, 155. Ondoren daukagu bigarren multzo bat, 116, erdaldun hartzaileak direnak euskara ulertu bai, baina hitz egiteko gaitasunik ez daukatenak. Eta ja behin hirugarrenetik aurrera azaltzen zaizkigu euskaraz dakiten herritarrak, eta hor banatu egingo ditugu hoien erraztasun erlatiboaren arabera, bai? Erdal elebidunen multzoa da, euskaldunen artean nagusia, populazioaren 13%, hoiek euskaraz hitz egiteko gaitasuna badaukate, baina
hobeto moldatzen dira gaztelaniaz edo inglesez, eta hori da euskaldunen artean gehien ageri den soslaia. Ondoren elebidun orekatuak izango genituzke, 8%rekin, hoiek herritar horiek esaten dute euskeraz bezala erderaz hitz egiteko gaitasuna antzekoa daukatela. Eta 7% izango genituzke euskal elebidunak. Alegia, euskeraz errazago edo erosoago egiten dutenak, gaztelaniaz edo frantsesez baino. Eta euskaldun elebakarrak, ja 2016ko inkesta soziolinguistikoan desagertuta daudenak. Momentu honetan 16 urtetik gora salbuespena da euskeraz hitz egiteko gaitasuna eduki, baino euskeraz edo gaztelaniaz hitz egiteko gaitasunik ez daukaten herritarren ehunekoa. Ikus dezagun, zein izan den bakoitzaren evoluzio 25 urte hauetan. Aipatu dugu euskararen ezagutzak nabarmen egin duela gora, batez ere ulermenak egin duela gora, eta ikus dezagun berriz ezkerretik eskuinera joan da, zein izan den bilakaera, bai? Urdinez daukazue 81ko datua, gorriz 2016koa. Erdaldun elebakarrena aipatu dugun bezala 15 puntu jetxi da, euskeraz ulertu ere egiten ez dutenen ehunekoa. Igo direnak zein dira, horren segidakoak. Bai? Bikoiztu egin da esan dugunez, erdaldun hartzaien edo euskera ulertu egiten dutenen ehunekoa, eta euskaldunen kasuan zerra zira batez ere, erdal elebidunak. Alegia, euskeraz jakin bai, baina frantsesez edo gaztelaniaz hobeto moldatzen diren euskaldunen ehunekoa. Neurri txikiago batean hasi da elebidun orekatuen ehunekoa ere, 6-tik 8%, 2 puntu egingo dugura, euskal elebidunena da gutxien azten den euskaldun soslaia, bai? 7-tik 7 dira, bai? Puntu erdiko igoera bat izan da. Eta euskaldun elebakarrak 1981an bagenituen, oso gutxi, 1 2016an, horiek desagertu dira. Beraz, ezagutzak eta ulermenak aurrera egin dute, beste gauza bada, euskaldunen soslaia beraien gaitasunaren eta errazasunaren arabera aztertuta, zenbateko evoluzioa izan dugun 25 urte hauetan. Hobeto ikus dezagun multzokatu egingo ditugu, bai? Hor, urdineko itzal horretatik kanpo dauzkagu erdaldun elebakarrak, euskera ulertu egiten ez dutenak, baina galde batera utziko ditugu oraingoz. Daukagu populazioaren 45% beraz euskera ulertzeko gai dena. Daukagu populazioaren 28% euskera hitz egiteko gaitasuna daukana, eta populazioaren 7% euskera hizkuntza erosuena duena. Alegia, errazen moldatzen den hizkuntza euskera duena. Konpara dezagun 1981arekin. 25 urtean ze gertatu da. Euskera ulertzeko gai den populazioa 15 puntu hazi da. Euskera hitz egiteko gaitasuna duen populazioa 6 puntu portzentual hazi da, baina euskera errazago egiten duen populazioa ez da hazi, bai? Euskal elebidunek puntu erdigora egin dute, baina euskaldun elebakarrak eta haiek noski euskera errazago egiten dute beste hizkuntzetan baino ez dakitelako beste hizkuntzarik, horiek desagertu egin dira, beraz hor evoluziorik ez dago. Euskera errazago egiten duen populazio gehiago ez daukagu 25 urtean, naiz eta euskeraz dakien jende gehiago daukagun. Beraz uste dut aldagai hori eta datuei begiratzeko modu hau Iñaki Jorrebasok planteatu diguna eta Aritirak hemen osatu duguna, uste dut oso importantea dela gertatzen ari zaigun bilakaeraren lehenengo zantzu bat hartzeko. Aipatu dugu, euskararen ezagutzak gora egin duela, eta gora egitearen arrazoi nagusia belaunaldi berriak izan dira, eskola izan da arrazoi nagusia, eta askotan aipatu da Euskal Herrian momentu honetan, 25 urtetik berako herritar gehienek badakite euskeraz. Beste kontua da, ze gaitasun eta ze errazasun daukaten euskeraz egiteko. Beraz, azter dezagun hori. Hemen daukazue, euskeraz dakitenen ehunekoa adinaren arabera, bai? Zenbat eta ezkerrerago gazteagoak, zenbat eta eskuinerago adinekoagoak. Hemen ikusten da evoluzioa nolakoa den. 75 urtetik gora, 120 dakite euskera, 25 urtetik 16 urte bitarte, 155. Beraz, bikoiztu baino gehiago eginda, euskeraz dakitenen ehunekoa hartu adinekoenen zatia eta hartu inkestako gazteenen zatia. Segurenik datozen urteetan, 2021ean egin den inkesta soziolinguistikoan 155 horrek beste koxka bat egingo du gora, bai? 2016an 10-16 urte bitarte zeuzkaten herritarrak sartuko direlako inkestan lehenengo aldiz eta hor beste koxka bat egingo du gora. Ikus dezagun ordea, zein izan den euskeraz errazago moldatzen diren euskaldunen evoluzioa adintalde bakoitzean. Eta hor ez dago horrelako igoerarik. Hemen pasatzen ginen 20-tik 55era euskararen ezagutzan, aldiz, euskaraz hobeto moldatzen diren herritarren evoluzioa 9-tik 13 igo da. Hazi da noski, eta hori albiste ona da, euskaraz hobeto moldatzen den populazio multzorik handiena belaunaldi berrien artean daukagulako, hori noski albiste ona da, baina igoera ez da, nolabait ezagutza datuek esaten digutenaren adinakoa. Eta erabileraren
azpian dauden faktoren artean, faktore importanteenetakoa erraztasunarena da. Aurreko batean aditu bati entzuten nion, eta asko gustatu zitzaidan, Gozon Garatek esaten omen zuen, pilotari batek eskuina baldin bada, alden guztietan eskuina ez joko duela pelota, eta beste aukerarik ez daukanean joko duela ezkerrarekin. Uste dut, hizkuntzarekin ere, nahiko antzera gertatzen dela. Bada beste faktore bat, hizkuntzaren erabileran giltzarria dena, eta da inguruarena. Alegia, nik izan dezaket hizkuntza batean erraztasuna handiagoa bestean baina behar dut zenekin hitz egin. Behar dut inguru bat, inguruak berak nire erabilera baldintzatuko duelako. Ikus ezagun horre ze gertatu zaigun, 25 urtean, zen norabidetan goazen, praktikan, bai? 1981ko datuak hartzen baldin baditugu gune soziolinguistikoen arabera, gune soziolinguistikoak dira praktikan hartu udalerri guztiak eta ikusi udalerri bakoitzean zenbatekoa den euskaldunen eunekoa, usurbil esate baterako 3. gunean kokatuko genduke, euskaldunak 50-80 bitarte diren herriak dira, 3. gunekoak. 81an euskaldun gehienak bizi ziren usurbilen tipologiako herrietan edo euskaldun nagoetan. 3. eta 4. gune soziolinguistikoan, bai? Euskaldunen 60 bizi zen inguru hortan. 2016an zer gertatu zaigu? Euskaldun gehienak ez dira bizi 3. da 4. gune soziolinguistikoan, baizik eta 1. eta 2. gune soziolinguistikoetan. Hemen, ez dut uste hau datu negatiboa denik, uste dudala bi aldeko txanpon bat. Batetik datu positiboa da zergatik 1. eta 2. gune soziolinguistikoetan euskaraz dakien jende gehiago daukagulako. Alegia, Bilbon, Gasteizen, Iruñean, euskaraz dakien gero eta jende gehiago daukagu, batez ere gazteak. Zein da erabilerari begira sortzen zaigun gainditu beharreko koxka? Gazte hoien ingurua ez da euskalduna. Kalera ateratzen direnean, herritar gehienek ez dakite euskaraz. Eta are gehiago esango nuke, lehenago aipatu dugun erraztasunaren eta gaitasunaren faktorea konbinatu egiten da inguruaren faktorearekin kasu askotan. Usurbilen dauzkagun euskaldun gehienek euskaraz egiten dute gaztelaniaz bezain eroso edo erosoago. Bai? Bilbon dauzkagun euskaldun gehienek gaztelaniaz askoz erosoago egiten dute euskaraz baino. Beraz, dira bi faktore elkar gurutzatzen direnak, bai? Erraztasunarena, gaitasunarena eta inguruarena. Hori datuek oso argi adierazten digute eta biek, noski, erabilera erabat baldintzatzen dute. Eta norabide honetan azkeneko erpina, eta hau ere askotan bigarren mailakotzat hartzen da, eta uste dut garrantzia handia eman behar diogula, jarreren kontua, bai? Euskararekiko jarrera eta euskararekiko interesa. Inkesta soziolinguistikoan aldiro jasotzen den datua da hau, eta badago ezaugarri jakin bat hizkuntzarekiko edo euskararekiko jarrera markatzen duena, bai? Eta hori da, euskalduna izatea, alegia, euskaraz jakin ala ez jakin, euskaldunen jarrera askoz hobea da, euskara ez dakitenena baino. Horretan, ados. Baina euskaldunen jarrera ari da aldatzen. Ikusi dugun bezala euskaldunen ezaugarriak nola ari diren aldatzen, hori ikusita ari da jarrera aldatzen. Tira, datuek esaten digute, baietz. Hau, inkesta soziolinguistikotik egindako ustiaketa bada, hartu euskaldunak bakarrik eta ikusi adinaren arabera euskara sustatzeari buruzko jarrera nolakoa den. Hemen, diferentzia ez da handia, baina ikusten duzu bezala, belaunaldi berrietan aldekotasuna txikiagoa da. Kontutan izan behar dugu, euskaldunen perfila ere desberdina dela, bai? Hemen azkeneko eskuineko barran dauden euskaldunen perfila bat da, kasu horretan gehienek etxean jaso dute hizkuntza, bere lehenengo hizkuntza da, eta bar, bai? 25 urtetik bera, gehienek ez dute euskara etxean jaso. Beraz, euskaldun horien hizkuntza biografia, hizkuntza ezaugarriak desberdinak dira. Beraz, sustatzeari buruzko jarreran hor badago diferentziatxo bat, diferentzia handia non dago interesean. Euskararekiko interesari buruz galdetzen denan inkesta soziolinguistikoan, ikusi zenolako saltoa dagoen 25 urtetik gorako euskaldunen eta 25 urtetik berako euskaldunen artean. 25 urtetik bera, bai, interes handia edo nahiko handia azaltzen duten euskaldunen ehunekoa ez da erdira iristen. Beraz, uste dut hemen ere 2040ari begira, 2040an hauek ere izango dutelako beste adin bat, nik bakarrik ez, izango dute beste adin bat hauek ere, bai? Eta beraz ikusi beharko dugu euskararekiko interesean, euskarari buruz daukaten iruditeria horretan, ze evoluzio gertatzen den hemendik eta 2040ra. Beraz, 3 faktore hauek oso kontutan izan harritugunak datozen urteetako norabidea markatzeko, bai? Gaitasuna eta erraztasuna, ingurua eta euskararekiko jarrera, euskararekiko interesa, negozu euskararekiko atxikimendua. Euskal Herriko inkesta soziolinguistikoan ez da galdetzen atxikimenduari buruz, Kataluniako inkestan bai galdetzen da atxikimenduari buruz, eta galdera oso simple batekin. Zure hizkuntza zein da? Osea, zu jakin ditzakezu hizkuntza bat baino gehiago, Katalunian galdetzen da zein da zure hizkuntza, zure atxikimendu hizkuntza zein da?
Seguru asko Euskal Herrian hau galdetuko bagenu, ikusiko genuke nola bereizten den gero eta gehiago euskararen ezagutza atxikimendutik. Alegia, gauza bada euskara jakitea, beste bada zure hizkuntza, zure eguneroko hizkuntza euskara izatea. Eta hor, diferentzia hori, datuek hori argudiatzeko bidea ematen dute, diferentzia hori gero eta handiagoa da, eta esango nuke datozen urteetan ere gero eta handiagoa izango dela. Euskararen ezagutzaren eta erabileraren artean aldea ere gero eta handiagoa izango den bezala, bai? Beraz, ikusi ditugun faktore horiekin guztiekin ez da harritzekoa erabileran daukagun emaitza izatea, eta emaitza hemen zaudeten guztiok badakizu, geldialdi batean gaude. Kale neurketa oraintsu aurkeztu da, eta esango nuke lasaitu ederra ere hartu dugula ikusita ez dela emaitza jetxi behintzat, mantendu egin dugula, bai? 12,6an gaude, ikusten duzen bezala hemen marra ez da asko mugitzen. Etxeko erabileran 91ko datuetan gaude. 15,6. Lehenengo inkesta soziolinguistikoa eman zenean, datu hori sebera eman zuen. Bai? Askotan datu hauek ikusten ditugunean, joera izaten dugu gure buruari bizkarrekoak emateko, esanez gaizki ari garela eta zerbait gaizki egiten ari garela, uste dut datuen azterketa pausatuagoa egiteak erakusten digula daukagula. Alegia, ulertzekoa dela, euskararen erabileran, aurrera pauso handiagorik ez ematea, dauzkagun egiturazko baldintzek, azkenan horretara ematen gaituztelako, bai. Beraz zen norabidetan goazen, horixe, hiru erpin horietan oinarrituta, bai. Eta 2040an zer? Hemen uste dut kontutan izan behar dugula, batetik atzo lehenbiziko saioan Imanolek azaldu zigun perspektiba edo etorkizunera begira izango ditugun aldaketak. Hor uste dut, 3 ezaugarri nagusi aipatu behar direla, datozen urtetan izango ditugun biztanleria aldaketa horiekin lotuta. Batetik, gure biztanleria hazkundearen oinarrian migrazioak izango dira, eta horrek nahita nahi ez hizkuntzan eragin bat izango du. Bigarrenik, sartze tasa areagotu egingo da, adineko gehiago izango ditugu, eta hori atzo nabarmendu zen bezala ez da gauza txarra, gertatu egingo den gauza bada, eta alde positibo bat ere badu. Eta hirugarrenik, jaiotza kopuruari dagokionez, jaiotza kopurua ez da gehiago jetxiko migratzaileen ekarpenari esker. Eta hori hizkuntzaren betaurrekoekin ere uste dut, aztertu behar dugula, orain datu batzuk hartuko ditugu, baina hor, aldaketa handia ari zaigu gertatzen, da hurrengo urtetan aldaketa are handiagoa gertatuko zaigula esango nuke. Tira, 2040an zer, perspektiba ez dut nik egin, enaizelako ausartu ni egitera, baizik eta ekarri dut, Eusko Jaurlaritzak 2016an egin zuen reklus ereduan oinarrituta perspektiba bat Euskal Autonomia Erkidegorako, 2026a helburu gisa jarrita, ikusteko zenbatekoa izango den euskararen ezagutza Euskal Autonomia Erkidegoan, eta lehen hizkuntzari dagokionez zein izango den gutxi asko euskaldunen soslaia. Proiekzio hortan oinarrituta Euskal Herrirako hurbilpen bat egin dut, ikusten duzen bezala oso kolore lausoz jarri dut, nabardurak asko egin martzaizkiolako, goazen tendentzian eta dauzkagun prospektibetan oinarrituta esan genezakeena zer da gutxi asko, bai? Aurreko 20 urteetan igo dena baino askoz gehiago ez dela igoko euskararen ezagutza, hemendik eta 2036ra, nahi duzue, jarri 2040ra, bai? Euskal Herritarren herenak pasatxo izango lirateke, euskaldunak ezagutzari dagokionez. Alegia, euskaraz hitz egiteko gaitasuna izango luketenak. Aipatu dugun bezala hemen ezagutzari buruz ari gara, beste kontua da gaitasuna. Eta datuek esaten diguten horretan oinarrituta, aurreikuspen lasaia izan daiteke, 135 euskaraz dakien populazioaren 135 horretatik gehienak hobeto moldatuko direla euskara ez beste hizkuntza batzuetan, gehienek euskara ez dutela lehen hizkuntza izango, baizik eta etxean beste hizkuntza jaso ondoren eskolan ikasiko dutela euskara, eta ingurua naiz eta orain baino euskaldunagoa izan, askok ez dutela izango familia, inguru, kale euskaldun bat. Beraz, proiekzioa nolabait esan da zenbaki handietan hori izango litzateke. Hala ere, ez nuke zenbakietan sartu nahi, eta gehiago jo nahi nuke gako garrantzitsu iruditzen zaizkidan batzuetara, zenbakietatik arago uste dut 2040ra begira, eta batez ere, atzo Imanolek aipatzen zigun ekiteari begira, badauzkagulako lantegi importante batzuk, eta horietako batzuk nabarmendu nahiko nituzke, bai. Batetik, eta uste dut, hau askotan behar adinako garrantziarekin ez dugula tratatzen euskararen transmisioa. Askotan emantzat jotzen delako, eta kasu askotan hala da, alegia, euskaraz dakienak euskara transmititzen die bere seme alabei. Ados, datuek ere hori esaten digute,
Baina euskaldunen soslaia aldatzen ari den honetan, transmisio ere aldatzen ari da, datuek nahiko argi azaltzen digute. Hau inkesta soziolinguistikoko datua da, Euskal Herri osoari dagokiona, eta hemen jarri dizuet, 2016an, 2000 urtetik aurrera, jaiotako umeak dituzten gurasoek nola jokatu duten hizkuntza transmisioari dagokionez. Eta hor ikusten duzu bezala, kolore franja goraberatsuak daude, transmisioan izaten ari den aldaketaren seinale, bai? Ezkerretik eskuinera joango gara hemen ere, ezkerrean dauzkagu nolabait, euskera transmititzeko egoerarik onena duten guraso bikoteak, bai? Biak euskaldunak dira eta biek lehen hizkuntza euskera dute. Alegia, etxean euskera jaso zuten eta euskera transmititzen dute. Kasu horretan, euskeraren transmisioa 100% bermatua dago. Bai? Kasu gehienetan euskera bakarrik transmititzen da, eta kasu txiki batean, 7 batean, gaztelania edo frantsesarekin batera transmititzen da euskera. Gurasoen soslaia aldatuz doan eran, transmisioa aldatuz doa. Bai? Urrengo bigarren zutabean dauzkazuenak dira, bi gurasoak euskaldunak dira kasu horretan ere, baina batek lehen hizkuntza euskera du, alegia etxean euskera jaso du, besteak ez du euskera jaso, eta beste nunbait ikasi du euskera. Hor ere, euskeraren transmisioa bermatua dago, kasu gehienetan, baina euskera hutsezko transmisioa ikusi nola jaisten den, 83tik 70%era jaisten dira, bi gurasoak euskaldunak izan da ere. Laurden batek euskera eta gaztelania frantsesa biak aldi berean transmititzen ditu, 106 baten kasuan transmisio hori galdu egiten da. Hirugarren zutaberagoa zen, kasu horretan ere biak euskaldunak dira, baina biek lehen hizkuntza ez dute euskera, alegia ez dute biek euskera etxean ikasi. Eta tipologia hau gerota zabalduago dago gure gazteen artean. Beraz, uste dut, tipologia honi arreta handia jarri behar digula. Zer gertatzen da tipologia horretan? Gehienek euskera transmititzen dute, 80% euskera transmititzen dute. 80 hori nola banatzen da, bai? 40% euskera soilik transmititzen du, eta hor, datu importante hori irabazi badelako, alegia, euskera etxean jaso etzuten guraso euskaldunen artean, 40% euskera bakarrik transmititzeko autu egiten dute, datu importantea da hori. Aldi berean, 56% transmititzen dute euskera gaztelaniarekin edo frantsesarekin batera, eta 5 baten kasuan transmisio hori moztu egiten da. Alegia, bi gurasoek badakite euskeraz, baina transmisio hori moztu egiten da. Hori oso lotua dago lehen aipatu ditugun faktoreekin. Alegia, guraso horiek euskeraz badakite, baina zenbateko gaitasuna daukate euskeraz egiteko. Ze hizkuntza ohitura dauzkate, elkarren artean nola egiten dute. Horrek asko markatzen du etxeko transmisio hori. Eskuinera goazen eran, laugarrenean ja guraso bakarra da euskalduna, eta hor euskera hutsezko transmisioa ja ez da bideragarri egiten, zergatik gurasoetako batek ez duelako euskera ulertzen. Beraz hor, gertatzen den transmisioa zein da, kasu gehienetan euskera transmititzen da, gaztelaniarekin edo frantsesarekin batera, 83, bai? 17 ez dute euskera transmititzen. Eta guraso bakarra denean euskalduna eta ark lehen hizkuntza euskera ez duenean, erdi eta erdi, bai? Erdiek gaztelania edo frantsesarekin batera transmititzen dute euskera, beste erdietan transmisiorik ez da gertatzen. Uste dut, transmisioaren datu hauetan arreta handia jarri behar dugula, kontuan izan da, zein izango den, hemendik eta 2040 arte guraso izango diren euskaldunen perfila, bai? Eta izango dira, zorionez, ezkerrekoak izango dira, alegia bi hizkuntza, biak euskaldunak izan eta lehen hizkuntza euskera dutenak, baina sartzen zaizkigu tartean, 3. zutabekoak, 4. zutabekoak, 5. zutabekoak ere bai? Ez da zerbait txarra, zerbait ona da, zergatik, hemen 6. zutabe bat jarri beharko genuke. Eta da, bi gurasoak erdaldunak, bai, hor ez dago euskeraren transmisiorik, bai? Jarreren transmisio egon daiteke, baina hizkuntza gaitasunaren ezagutzaren transmisiorik ez dago. Beraz, nolabait, 6. zutabe imaginario horretatik badatoz, bai? 5., 4., 3. zutabeetara. Baina horrekin ez genuke pentsatu beharko, bai? Hoiek lehenengo zutabeko transmisio egingo dutenik. Eta horrek aldaketa handia ekarriko digu, eta aldaketa hori ja ikusten ari gara. Udalerri euskaldunetan ere bai, zertan ari gara ikusten? Gure gazteen artean, gero eta gehiago dira etxean bi hizkuntzak jaso dituztenak. Bai? Euskera jaso dute etxean, baina ez euskera bakarrik. Bai? Etxean tarteka euskeraz egiten dute, baina ez beti. Gaitasun aldetik euskeraz ez daukate arazo berezirik, baina euskeraz bezain eroso moldatzen dira gaztelaniaz hitz egiteko. Beraz horrek, erabilerari dagokionez aldaketa handia ekarri digu, eta uste dut aldaketa handiago ere ekarriko digula.
Transmisioarekin lotutako beste gai bat aipatu nahiko nuke eta migrazioarekin lotu nahiko nuke, bai? Atzo aipatu zitzaigun Euskal Herrian populazio migratzaile edo Frantziatik eta Espainiatik kanpo jaiotako populazioa 12 dela, gutxi gora bera. Nik horri begiratu nahiko nioke beste ikuspegi batetik, bai? Eta da jaiotzen ikuspegitik. Ze ari da gertatzen gure Euskal Herrian jaiotzen ari diren umei dagokienez, ze familiatan ari dira umea jaiotzen. Eta hemen pixkat etxera begira egin dut, hau udalerri euskaldunetako datua da. Ego Euskal Herriari dagokiona. Zenbakiak ez dituzu ikusiko, baina tendentziak ikusi, bai? Hemen azaldu duguna da, 2000 urtetik aurrera, udalerri euskaldunetan jaiotako umeek ama ze nazionalitatetakoa duten. Ikusi, evoluzioa zen nabarmena den, bai? 2000 urtean, 2 ziren, Espainiako estatutik kanpo jaiotako ama zuten umeak, eta udalerri euskaldunei buruz ari naiz, ez ego Euskal Herri osoari buruz, 2tik 22 pasada portzentajea. Alegia, argi ulertzeko eran esateko, uemako herrietan azken urteetan jaiotzen ari diren umeen bostenak edo laurdenak jatorri atzerritarreko familietan ari dira jaiotzen. Horrek, hizkuntzaren ikuspegitik dauzkan implikazio guztiekin. Uste dut, kasu honetan, badaukagula etxeko lan bat egiteko, etorri berrien harrerarekin lotua dagoena, ze eskaintza egiten diegun, gure herrietara iristen ari diren migratzaileei, eta hori batez ere ikusten ari da ikastetxeetan. Ez dakit hemen irakasleak bazaudeten ala ez, baina hori ikastetxe askotan ikusten ari den errealitate bada, bai? Gure ikasleria nora aldiren aldatzen, eta ez ikasleria bakarrik, gurasoen soslaia ari da aldatzen, eta horrek bai gainean jartzen dizkigu erronka batzuk, eskolako komunikazioari dagokionez, hezkuntza komunitatean hizkuntzek izan behar duten presentziari buruz, eta hizkuntzek ari naiz esaten eta ez euskera eta gaztelania, beste hizkuntza batzuk ere badauzkatelako. Eta hor uste dut badagoela haiekin lan bat egiteko. Lan hori ez dut uste mugatzen denik euskera ikas dezatela eta kito, baizik eta hor badaude beste faktore batzuk tartean sartzen direnak. Esate baterako zein izango den, 22 ume hoien etxeko hizkuntza zein izango den. Kasu askotan badakigulako, jatorri atzerritarreko familia horiek erabakitzen dutela, beren jatorrizko hizkuntza ez transmititzea, alperrik izango delakoan, eta hain ondo ez dakiten gaztelania hori transmititzea. Pentsatuz, horrekin beren seme alabai favore handia egingo dietela. Bai? Eta horrek azkenean ekartzen du, nolabait, populazio masa hori gaztelania indartzeko masa bat izatea. Uste dut hor, badaukagula bai diskurtsoetan eta bai gure jardunetan zer egina. 2040 begira hemen galderak dauzkat gehiago, teknologiak zer aldatuko duen, atzo Julek azaldu zizkigun, ze aldaketa izango ditugun hemendik eta 2040 ikusi dugu ze aldaketa gertatu diren 2000 urtetik 2022 urtera eta 2040an area handiagoak izango direla esan genezake bai, etxean izango ditugu gailu berriak, robotak, beraz, ze hizkuntzatan hitz egingo dugu gailu berri horiekin, euskeraz hitz egingo dugu haiekin, edo haiek erdera sartuko digute etxeko sukalderaino, teknologia berrien bidez etxe askotan gertatu zaiguna. Teknologiekin lotuta uste dut aipamen berezia merezi duela hizkuntza teknologien gaiak. Ikusi dugu itzulpen neuronalarekin, zenbateko aldaketak eta ate berriak ireki zaizkigun, baina uste dut aukera bezala arrisku ere izan daitezkeela hizkuntza teknologiak. Alegia, aukera izan daiteke, euskeraz ez dakitenekin komunikatzeko bide emango digulako, euskeraz sortzen duguna kanpoan zabaltzeko bide bat emango digulako, baina izan dezake, egunerokotasunari begira, arrisku bat ere. Eta da, batek bere buruari galdetzea, nik euskera zertarako ikasiko dut, gai honekin konpontze balima naiz, euskaldunek egiten dutena zenteratzeko. Uste dut, hor ere badaukagula buelta bat eman beharra. Teknologiekin lotuta hemen, pekatutxo bat egingo dut, datu batzuk aurreatuko dizkizuet, irailean ueman aurkeztuko dugu azterketa bat ikusentzunezkoen kontsumoaren inguruan. Jakiteko, gure herrietako, uemako herrietako gaztetxoek zer eta nun kontsumitzen duten. Inkesta handi bat izan da, 11.600 inkesta daude, datu hauen oinarrian, lehen hezkuntzatik batxillergora bitarte, eta aurrerapen gisa hemen datu txiki batzuk ekarri dizkizuet ikusteko zenolako erronka daukagun mai gainean. Bai? Hor daukazuen gazta hori, lehen hezkuntzako ikaslei dagokien datua da, eta hor galdetu diegu, azken marrazki biziduna ze hizkuntzatan ikusi duten. Ikusi zenek irabazten duen errex asko uemako herrietan. 163 esan digute azken marrazki biziduna gaztelaniaz ikusi dituela. 119 esan digute euskeraz ikusi dituela azken marrazki bizidunak. Bestela esan da, ETB 3-ren audientzia bikoiztu egiten du uemako herrietan klan gaztelaniazko kateak. Eta ari gara gure 10-12 urteko umei buruz. Bigarren datua hor eskuinan daukazuena, plataformen kontsumoari dagokiona da.
Eta hemen galdetu dieguna da ikaslei, azken 3 egunetan ze plataforma erabili dituzu. 3tik 2 esan dute Netflix erabili dutela azken 3 egunetan. Besteak ja nabarmen atzerago daude, Amazon 3tik 1 erabili du, Movistar Plus, EITB nahieran sartzen zaigu tartean, 10%, batera erabili zutenak 18%. Datu hauek, xeagota emango dizkizuegu irailean. Eta aztertu ditugu, hemen daturik ez dut ekarri, sare sozialetako kontsumoa eta sare sozialetako sorkuntza. Gure gaztetxoek ze hizkuntzatan sortzen dituzten beraien edukiak Instagramen, TikToken, Twitchen, eta ikusi dugu sekulako desberdintasuna dagoela. Kuadrilan izan daiteke hizkuntza euskera, etxean izan daiteke hizkuntza euskera, baina TikTokera edo sare sozialetara edukiak sortzera noan momentuan gaztelaniaren edo inglesaren erabilerak gainditu egiten du euskerazko sorkuntzarena. Beraz, uste dut, hemendik 2040ra, ez dakigu Instagram eta Netflix existituko diren ala ez, baina haiek ez badaude ordezko batzuk etorriko dira ziur, eta hor ere, uste dut, badaukagula etxeko lan bat egiteko. Eta azken ondorio gisa, ikusita zein den egoera, alegia, hizkuntza gaitasunean ze bilakaera daramagun, euskaldun gehienen ingurua zein den, interesa eta jarrera nolakoa den, 2040ra begira dauzkagun aldaketa eta etxeko lanak nolakoak diren, uste dut bereziki eragin behar dugula motivazioaren inguruan. Askotan, ahaztu eta bigarren mailan uzten dugun kontua da, baina uste dut ezinbesteko aldagai bat izango dela 2040ra begira hor eragitea, bai? Azkenean, Euskal Herriko leku gehienetan, Euskal Herrian bizi diren euskaldun gehienentzat autokontziente bat izango delako euskeraz egitea, edo euskeraz ez dutelako egingo. Bai? Gu hemen usurbilen gaude, seguru asko zuetako gehienek euskera izango duzu lehenengo hizkuntza, eguneroko bizitzaren zati handien euskeraz egingo duzu, baina ez da hori euskaldun gehienen perfila are gehiago belaunaldi gazteetan. Beraz hor, behar dituzte motiboak euskeraz egiteko. Azken finean, erderaz hobeto moldatzen den, inguru erdalduna daukan, eta euskerarik gabe bizi daitekeen, ustez euskerarik gabe bizi daitekeen euskaldun batek, zergatik egingo du euskeraz. Uste dut, motivazio hori, autu hori, elikatu beharra daukagula, bestela, gertatuko zaigulako euskeraz jakin bai, gauza bada euskera ezagutzea, beste bada euskera erabiltzea. Eta uste dut hor, motivazioaren arlo horretan badaukagula etxeko lan importante bat, datozen 18 urte hauetarako. Eta honaino, nik esateko nekana. Eskerrik asko Gari. Fin sartu da bere orduan, eta horri esker orain tarte bat daukagu publikotik edo galderak baldin baleude, esku altxa eta iratik emango dizue mikroa. Eskerrik asko Gari, oso hitzaldi argigarria eta interesgarria, eta uste argazki edo joera oso ondo marraztua gehatu dela. Bukaeratik, ez? Motivazioak, baina motivazioa eta hizkuntza politika. Ez da gauza berdina dian, motivazioa askotan plano kolektibo erregintzan edo ulertzen dugu, edo sustapenean, edo ez? Baina, behar bada, hizkuntz politikako elementu bat ere bada. Baina, sinpleago, hizkuntz politika orokor batetik begira, gako batzuk markatu ditzazkezu, eragin berko genuke zertan. Bai, motivazio hipotutakoan uste arrisku bat badagola, eta nik uste tentazio hori askotan izaten dela hizkuntza politikatik, eta da ardura herritar norbanakoaren gainean ustea. Bai, esatea, norberaren autua da, datu hobek argi esaten digutena da, norberaren autu hori oso baldintzatu dagoela. Alegia, euskaldun batek erabaki dezake euskeraz bizitzea, segun zein den bere egoera pertsonala eta zein den bere ingurua. Alegia, askotan ur korrontearen kontra joan behar duelako euskaldunak euskeraz biziko baldin bada. Uste dut, bereizi beharko genituzkela behar bada bi planoak, gauza bada motivazio pertsonala edo autu pertsonalak elikatzea, baina horrekin batera ezinbestekoa hizkuntza politikatik autu hori elikatzeko baldintzak sortzea. Alegia, gaitasunarekin lotuta erosotasun pertsonal bat lortzea izan daiteke helburu bat, alegia, euskaldunak eroso egiteko adinako gaitasun eduki dezala, motivazioa eta jarrera eduki dezala, baina hortarako baldintzak sortu behar dira.
baldintzak sortzea uste dela hizkuntza politikak daukan zeregin nagusia momentu honetan. Baldintzak sortzeari buruz ari naizenen, ari naiz hizkuntza eskubideak bermatzeari buruz. Baldintzak sortzea da euskara ikasteko aukerak jartzea, baldintzak sortzea da euskara lasai erabiltzeko eremuak sortzea, baldintzak sortzea da euskarari prestigio eta balio bat ematea bizitza publikoan, baldintzak sortzea hori dena da. Bai? Eta uste dut, baldintzak sortu behar direla esan bezala plano pertsonalean, alegia norberak izatea gaitasun eta jarrera, motivazio bat euskaraz egiteko, baina inguruak bultzatu behar du horretan. Eta hizkuntza politikak uste dut hori izan behar duela lehentasuna, baldintzak sortzea. Eta baldintzak sortzea ez sustapenarekin bakarrik, ez bultza edo ingo duten neurriekin bakarrik, baizik eta neurri egiturazko neurriekin. Eta uste dut marra gorria hizkuntza eskubideen gaia dela. Uste dut hor bereizi behar dela, eta ez dut uste askotan egiten den bezala kontrajarriak daudenik. Alegia, zuk bultzatu dezakezu motivazioa eta herritarren hautua hizkuntza eskubideak bermatuz. Ez du esan nahi motivazioa bultzatuko dugunez, bueno, hizkuntza eskubideak biharko utziko ditugu. Uste dut, biak bultzatu behar direla, eta biak daudela eskutik lotuta, biak direlako erabilerarako aukerak sortzeko bitartekoak. Beste inork, beste galdera bat entzat. Nei kezkatu nauen aspektu izan dudagariko ni irakasle naiz. Eta ikusten duzu itxuria dakar, urte asko dara mazkit, eta egia da realitatea asko aldatu da irakaskuntzan. Hau da, garai batean ez genitun gurasoak hain euskaldunak, jatorrizuk esan duzu bezala etxean erdera ikasi zuelako, eta beraien helburu edo asmoa zen beraien seme-alabak euskaraz ikastea. Gaur egun errealitate hori oso desberdina da, da, gehiengo batek ikasi du eskolan euskaraz, gai da, eta jakitun da, baina nik ikusten duten desberdintasuna da, ze garrantzia ematen dioten euskarari edo beste hizkuntza bateri, hau da, baditugu guraso batzuk, kanpotik etorri direnak izan daitezke inglesak, eta bietako batek erabakitzen du bere hizkuntzan egitea eta beste inglesez, eta erabakitzen du horrela bi hizkuntzetan jardute etxean, baina erderaz eta euskalduna diren guraso horietan desberdintasuna oso nabarmena da zentzu horretan. Eta gaur egun topatzen dituzu, ez dakit esaten kopurua ziur, baina portzenta handi batean bietako batek edo biak euskeraz jakitun direnik, baina euskeraz ez dutenak erakusten bere seme-alabari, eta helburua beraien ikuspuntutik handa eskolan ikas dezatela. Eta hori zaila da, oso zaila da gaur egun, zeren egoerak asko aldatu du. Nik uste dut, leheno zaila genula kalean euskeraz topatzea, funtzionario asko eta errealitate instituzional asko erdalduna zelako, gaur egun errealitatea pixkat aldatu da, baina erdera pilo bat entzuten da. Gure herrian kenduta euskaraz asko egiten dugulako, orokortasunean nik erdera gehiago entzuten de kalean, eta niri hori kezkatzen hau, etorkizun batean, zuk esan duzun 6. atala edo 7. hori oso erdalduna izango da, eta nik ez dut ikusten gobernuaren aldetik hori aldatzeko asmori, nahiz orain Lageberriarekin eztabaidetan ibili, ez? Nik benetan hor bihotzean minak sortzen dizkit. Netzako gurasoekin badaukagu etxeko lan bat pendiente, eta zuk aipatu duzun bezala, guraso gehienen helburua zein da? Bere seme-alabek euskara jakin dezatela. Zenbat gurasoren helburua bere seme-alabek euskara erabili dezatela? Netzat hor dago, gako importanteetakoa, eta uste gurasoekin mezu hori nabarmendu behar dela, ze askotan egiten dugun lotura linea da, euskara jakin, euskara erabili. Baina, pendul hori bi aldetara erabiltzen da. Nik euskara ez baita erabiltzen nire gaitasuna atzendu egiten da. Nik euskara erabiltzen bali maet gaitasuna hobetu egiten da. Uste, gurasoekin hori landu behar dela. Guraso bati esplikatu behar zaiola, zure seme-alaba D eredura joateagatik horrek ez du esan nahi euskaraz sekulako gaitasun erosoa izango du. Nik gure helburua izan behar du erabilerak. Eta gurasoenak ere baita. Nik sentsazioa badaukat alde hortatik hor erlajazio bat ere gertatu dela, baina esan nuke lehen ere helburu hori zela zuko aipatu duzun hori, bai? Gurasoek zen nahi dute. Seme-alabek euskara jakitea. Gero, beraiek ikusiko dute egiten duten ala ez, baina uste dut, erabilerari begira eta gaitasunari begira mezu hori landu behar dugula gurasoekin. Alegia, euskara erabiltzen ez palin badute, hemendik 20 urtera, hemendik 25 urtera, eskola bukatzen dutenean, ze gertatuko da horiekin. Ikasi duten euskara hori, seme-alabak izaterako, erdoldu egingo zaiera bat, euskara transmititzeko ze aukera benetako izango dute gurasoiek, guraso izan aurreko 10 urteetan euskaraz ez badute apenas egin. Uste dut hor, gurasoekin landu beharreko zehatako bat badela. Gurasoen helburu hori ezagutzatik ere erabilerara pasatzea. Oso ondo Gari, eskerrik asko. Honekin txalo bat emango dio.
Kaixo, egunon, Gari, eskerrik asko zu azalpen argi txukun eta interesgarri honengatik. Hor, lehen komentatu duzu hemen irakaslerik dagoen, eta, bueno, ni irakaslea naiz eta nire esperientziatik hitz egin nahiko nuke. Etorri berrien harrerari buruz. Ni bigarren hezkuntzako irakaslea naiz eta ikastetxetan harrera planak egoten dira, IPI orduak egoten dira, ikasleek euskara bereganatu dezaten, euskal giroan txertatu daitezen, astean 6 bat ordu izaten dira eta talde txikiak izaten dira normalean, 8, 10 ikasleko taldeak izaten dira, eta IPI orduetan ikasleak zerotik etortzen dira munduko edozein herrialdeetatik, eta euskara murgiltze prozesu hori ez da askotan erraza izaten. Desoreka handia egon nahi da ikasturtea hasi eta otsailean eta horrela sartzen direlako eta gero erritmo aldetik, maila aldetik ere beraien artean aldeak daude. Orduan, IPI irakaslea askotan frustratuta sentitzen da, ez ditu ikasle batzuen aurrerapenak ikusten dituelako euskarari dagokionez, baina beste batzuen ganez, eta orduan gertatzen da nolabaiteko erritmo aldetik ezin denei erantzun alizate hori. Eta hori da ikastetxetan edo egiten den saiakera edo, ordu batzuetatik ateratzen dira ohiko delatik, euskara txertatzeko. Horrekin lotu da pixkat hori osatzeari behira, uste dut, bi arlotatik badagoela horrera egiteko premia umek gaitasuna eskuratzetik edo eskolatik arago. Hietako bat uste dela, harrera planaren barruan, ea gurasoi inork esplikatzen dien zertan ari garen. Alegia, guraso berri batzuk iristen dira jo ezagun Usurbilera, Usurbilgo eskolan aterrizatzen dute, inork esplikatzen die Usurbilen zergatik ari garen euskera sustatu nahian, zergatik garen hain pelmak euskerarekin, zergatik ez ditugun bilerak gaztelaniaz egiten eta pakea. Hori dena, norbaitek kontakizun hori dena egin behar dia hemen hizkuntza gutxitua dagoela, zapaldua izan dena, minorizatua dagoena, eta hori normalizatzeko prozesu batean goazela hor, jarreren kontu ere oso importantea delako. Eta uste dut, gero gaitasuna eskuratzeari eta erabilerari begira oso importantea dela baita ere, eskola eremua eta eskolatik kanpoko eremua. Anekdota bat kontatzeko aurrekoan UEMako ikastetxe baten atera zen gaia. Badaukagu herri bat, nun migrazio ehunekoa nahiko handia den, arranskune bada, 93 euskaldunak dira herri horretan. Ze gertatzen zaigu, badauzkagu jatorri atzerritarreko ikasle batzuk, zuzenean herri hortan eskolatu direnak, euskeraz oso ondo egiten dutenak eta gaztelaniaz ondo egiten ez dutenak, baina herriko edozein dendatara ogia erostea sartzen diren momentuan, dendariak gaztelaniaz egiten dira automatikoki zergatik beren azaleko kolore ez delako txuria. Beraz, horrek erabilerari dagokionez, ume horien pertzepzioari, euskerarekiko jarrerari dagokionez, zer sortzen dut. Hori da, ez da eskolaren zeregina, hori da, herri mailako zeregin bada, eta uste dut hor, erronka bat badaukagula, eskolan egiten den lan hori nola osatuko dugu herritik. Alegia, eskolan egin ditzakegu sekulako planak, sekulako azpiegiturak, liberazio orduak eta bar. Baina gero, ume horiek egunerokoan, eskolan ordu batzuk pasatzen dituzte, baina kalean beste ordu batzuk. Kaleko jendeak nola egiten di ume horiei. Alegia, Usurbilen ateratzen baldin bagara eta azal beltzaraneko gaztetxo bat ikusten baldin badugu eta galdetu behar baldin badugu okindegian undagon, jendea ze hizkuntzatan hasten da jende horrekin hizketan. Eta uste dut hor badagola zeregin importante bat ikusita ze unekotan gauden, aipatu du jaiotzen ari diren umen laurdenak direla soslai horretakoak. Uste dut hor badagola eskolan egiten den lan hori osatzeari begira zeregin oso importante bat. Bai. Bale, txalo bat. Eskerrik asko. Bale. Baina eskatuko diogu itxaso laizolari etortzeko.
Ederki, bigarren saiorako Itxaso Laizola gonbidatu du. Itxaso ingurumen zuzenbidean espezializatua da, eta hizkuntza ekologiaz aritu da batez ere. Donostiako kutxa ekoguneko eraldaketa sozialeko gunean jardun zuen, harik eta itxi zuten arte. Eta bertan hizkuntza ekologian gaia edo eremua jorratu zuen batez ere, eta orain Gipuzkoako Foru Aldundian dabil parte hartze politiken arloan edo. Vale. Bueno, mila esker da, benetan privilegio bat hemen egotea. Atzo pila ikasi nuen, ez nuen aukera izan bukaera arte egon, beraz beti bezala UEU eta jakinek erronka ederra jartzeizkigu aurrean. Usurbilgo udalai ere eskerrak, eta mentzaudetenei, eta gogoeta zabal honetan lagundu didazuenei. Nin nator batez ere hizkuntza eta lurraldearen arteko harremanak zerbait aztertzetik, eta demografia eta zaintza begirada honetan txertatzea, ariketa berria zait, eta atzokoak eta orain pena, gaur entzun ditudanak hausnartzeko denbora gehiago ez izatea, baina, bueno, banoa ideia batzuken, bale? Erronka jarri gera, hemendik 18 urtera, nik kalkuluak berehala egin nituen, Lorea. Espero de jubilatu egotea, eta agian biloak izatea, eta asko komunitatean bizitzea, eta bizikletan mugitzea, eta baratzatxo bat deukitzea, eta denbora izatea. Esan ditudanatik gehienak harremanak, loturak dira. Noski bizibaldintza gutxienekoak izan da ez. Bueno, orduan hor ditugu galdera batzuk. Prospekzioan ikusten dugu asmatzen dela, eta ez dela asmatzen, inork ez zuen aurre ikusi pandemia, eta orduan, bueno, egin daiteke jarraitu eszenario bat jarraituko dugu orain arte bezala eta zer, edo irudikatuko dugu nora joan nahi dugun, ez? Eta pixkat hori da ariketa nire ustez, ez? Nolako Euskal Herria nahi dugun, demografia, lurraldea eta zaintza eta hizkuntza lotuta, ez? Orduan, eskatuko dizuetuain labur-labur binaka ondokoarekin edo irunaka bildu, eta lortu dugu. Osea, esaten dizuet, lortu dugu 2040 urtean euskera eroso bizikera. Bai? Biraiatu dugu denboran, 2040 urtean gaude, eta euskera eroso bizigera Euskal Herrian. Bai? Hau da egoera. Lortu dugu. Orduan, ondokoarekin jarri, eta zerk eragindu, zer izan da positiboki eraginduten faktoreak zein izan dira, hau gertatu dadin, ez? 18 urtetan gertatu da. Lurraldeari begira, zer egin dugu lurraldean, zer harreman dugu lurraldearekin, zein da zaintza eredua, eta demografia nola kudeatuko dugu. Demografia ez dira datuak soilik, ez? Oso ondo azaldu ziguten atzo, demografia politika ere egiten da. Demografi taldekatza modu batekoa edo bestea izan, eta hizkuntzaren aldagaia barneratzea eta gurutzatzea gainerakoekin behar beharrezkoa dugu. Bale, ja, isilduko naiz, orduan lehenengo galderari lortu dugu eta esan zer gertatu da, nahi baduzu eskala txikian usurbilekoek, zer gertatu da usurbilen hau gertatzeko. Ez gaude mugez hitz egiten, ari gera, lortu dugu. Venga, hasi berriketan. Ere egin behar dugu ariketa. Bai.
Moain zaiena mostea da. Mostu ingoizuet, lotxagabekin mostu ingoizuet. Listo. Jarri zeate, Oida. Bena, ametsak irudikatu egin behar dira eta deskribatu behar dira eta iritsi behar zera, irudikatzera zer da nahi desuna. Eta esperientzia hori bizi eta esan egin gertatu da, ez? Eta bigarren galdera da, zer gertatu zen erabilera, erabilera joerak iraultzeko. Gaur garikoitzek azaldu dizkigun joera horiek, ez? Famili ereduen aldaketa, etorkinen hizkuntzekiko ikasiko dute ez duten ikasiko, euskararekiko interesak eta jarrerak motivazioaren garrantzia aipatu dira, batzuk, guztiz bat egiten detena, edo, ez? Eta hor, joerak iraultzeko edo erabilera mantentzeko daukan lana, atzian daukan lana ikusteko, zer gertatu zen aldaketa emateko. Eta nik uste hori lotzen dela, orain garikoitzek esan digu, zergaitik nahi dugu euskeraz bizi. Eta hori, esan behar dugu, bizitan nahi dugunak euskeraz, eta ala pentsatze ez dutenak, baina entzuten gaituztenak, eta agian zerbait pentsarazten dietenak, edo ez, edo gutxienez jabetzen diren zergaitik. Eta ez dakigun zergaitik ere, ez? Lotuko dut bestira, transmisioa, ez da bakarrik ezagutzaren transmisioa da, atxikimenduaren transmisioa, da interesaren transmisioa, eta orduan transmisioa ere beste aldagai horiekin egiten bada, motivazioa gehituz ezagutzari erabilera handituko da, ez? Baina, bale. Orduan, nik egingo dugu, oraingo bidaia izango da, lehenengo pixka bat hizkuntza ekologiatik, hizkuntza eta lurraldearen, hizkuntza eta testuinguruaren arteko harremana kontatuko dizkizuet, ze begirada den, batzuk entzun diazue eta antzeko gauzak esaten ditut. Eta gero saiatuko gera baita demografia zaintzari ere begirada horretatik ekarpena edo gogoetak edo galderak ekartzen. Hizkuntza ekologiatik begiradan, azkenian lotura egiten da, ez? Hor da, garapen ereduaren, garapen jasangarriaren irudia, ez? Espiralaren eremua izango litzateke ingurumenaren errespetuaren baitan garatzen den herri bat, ekonomia gizartearen ongizaterako eraikitzen duen herri bat, eta ekonomia gizartea eta ingurumena lotzen diren espiralean ere egongo da hizkuntza gutxiagotuak garatzen diren herriak munduan, ez? Orduan, etorkizuneko Euskal Herrian, etorkizuneko belaunaldiak, aztertu beharko dute lurraldeak, ingurumenak ze garapen eredu jasan dezaken eta zeinez, hau aipatu izan dut, baina 3 Euskal Herri behar dira gu bezala bizitzeko, edo 3 planeta horrela bizitzeko, ez da lurraldearekiko, ingurumenarekiko guztiz gainditua dago, eta pandemiak eta olakoak gertatzeko, klima larrialdia gertatzekoak, ez? Hizkuntza gizartearen ezaugarri berezkoena eta kultura gizartearen irudian bete-betian dago, zer da kultura hizkuntza gabe, edo zer da hizkuntza galtzen duen herria, ez? Da beste herri bat, ez? Eta gero zaintza eta demografia horrere nun kokatzen ditugu, ez? Zeren jartzen dut demografia gizartean gertu, baina ekonomia kudeaketan, ingurumen kudeaketan ere egiten da. Zaintza lurraldea zaindu behar da, hizkuntzak zaindu edo lurraldea gugera, hizkuntza gugera. Bai, orduan, begirada hortik dator, ez? Interesgarria iruditu zait ekartzea, aurrera begirako nazioarte mailan, ez? Aipatzen dira 17 helburu,
eta tokiko udaletan ere hasi dira planak egiten, ezta? Eta bueno, 2030an, hemen 2040an, baina dauden aldagaien artean, batzuk lotura gehiago dute zaintzarekin, hirugarrenak osasuna, ongizatea nahi bada, generoak badu bere, genero berdintasuna, 5. badu bere propioa, eta faltan dagoena, eta azkenian ondo bizitzeaz ari gera, faltan dagoena da hizkuntza eta kultura aniztasunaren helburua, ezta? Eta ez da kasualitatea, ez egoteko, kultura aniztasuna eta hizkuntza aniztasuna egun mundu mailako eredu honetan estatuen diskrezioan, boterean dago kokatua, ez? Ez da nazioarteko gai bat bezala, ingurumena bai den bezala, ez? De facto estatu bakoitzak erabakitzen du zer egin bere estatuko kultura eta herria eta hizkuntzekin, ez? Orduan, ez dago helburu hauetan, baina izan daiteke helburu propio bat, eta bitarteko bat gainerako helburuak lortzeko. Bai, orduan, garapen eredua eta euskararen garapena lotuta ulertzen dira. Bueno, ekologiaren begirada hizkuntzetara ekartzea, batzuk esan da, ze forzatua, ze lotura, nondik, ez? Eta, bueno, bakarrik hemen erakustea, beste gizarte zientziek ere ekartzen dutela ekologia azterketak egiterakoan. Da, zientzia disiplinarteko bat, ekosistemak ere aztertzen ditu, eta bueno, argi eukita giza zientzia, gizakiotan zentratzen dira, eta natur zientziak desberdindu behar direla, ematen du begirada bat, bizitzarekiko, eta baita ere babes teknikak, ingurumen zuzenbidetik erabiltzen diren babes neurri praktikoak izan daitezke ere hizkuntzak gutxiagotuentzako babes teknikak. Bale, hor, lehen azaldu dizueran irudia, espiralean kokatu nahi dugu hizkuntzen garapena emango da, hor bakarrik, baldin bagaude, eta zergaiti da ekologiaren begirada interesgarria baita ere ikusten da azterketa mailetan, ekologian individua, poblazioa edo espeziea, eta gero bere habitata, pixkat sailkatzen da, eta iruditzen zait, hiztuna ere, euskal hiztuna, hiztun komunitatea, taldearen indarra, kapital soziala, bizitasuna, komunitatean non gauden, eta gero ekosistema, azkenian testu inguruak, aipatu du Garikoitzek ere, eta testu ingurua da nun lurraldean, ez da berdin Usurbilen eta Bilbon, esan du, ez da berdina naturgune batean, kota iotzen dezu Euskal Herrian eta euskera gehien zuten da, kuriosoa da, natura mendia pixkat iota denak euskera agurtzen dugu, badago zerbait horrez, lurraldeak eragiten digu ere, eta lurraldean eragin daiteke. Ordan azterketa mailak ere baliagarriak dira, eta ekologian ere motivazioak, portaera, jarrerak, ezagutza, naturarekiko ezagutzak ematen dizu naturaz gozatzeko eta natura nahi badezu ere ustiatzeko modu batez. Ordan baliagarria da ere. Bueno, hizkuntza ekologiaren hola askarre, batzuk esan da, hizkuntza ekologiaren begiradatik, hizkuntza aniztasuna, bioaniztasuna bezalaxe, aberastasuna da. Orduan, zenbat eta hizkuntza gehiago munduan, hobeto. Resilienteagoak izango gera, eta bizirauteko gaitasun gehiago izango dugu. Denak hizkuntza berean, bakarrean, ulertu, eta eraldatuko bagenu bizimodua lurraldea harremanak, bueno, pobretze bat gertatuko litzateke, ez? Hau da, abia puntua. Badago kontrako horik esaten duena, belgo dorrea eta mitoa, esan ez, denak hizkuntza bakarraitzengo bagenu, asko sobeto ulertuko ginatekela, horren kontrako abia puntua da. Aniztasuna, aberastasuna, eta gaina bizirautereko giltzarri dauzkagun erronka berri hauetan, ez? Hizkuntzen desagertza ez da naturala, ez? Inork ez du aukeratzen bere hizkuntza ez transmititzea. Eta gertatzen bada, ez da hizkuntza azpigaratua delako, edo beti daude botere harremanak atzean, ez? Hemen sailkatuta daude pixkat zein diren hizkuntzan arrisku faktoreak, hizkuntza gutxiagotu guztietan, ez? Eta bueno, ez naiz sartuko, gero nahiko bagenu, baina bueno, lurraldea bada faktore
faktore garrantzitsu bat. Orduan, hizkuntzak ez dira desagertzen, egiten dira ordezkatu beste hizkuntza batzuengandik. Hizkuntza hegemonikoengandik, indar gehiago dutenengandik, modan daudenengandik, boterea dutenengandik, bai? Batzutan hiztunak desagertzen direlako, azken hiztunak hildelako, baina gehienetan da erabakitzen duenean edo erabaki baino gehiago behartuta sentitzen denean beste hizkuntza egitera. Hizkuntzen arrisku faktoren artean lurraldearen ulermena eta kudeaketa, ez? Eta hor interesgarria da demografiaren bilakaerak eta datuak ere oso importanteak izango dira lurraldean kokatuko delako jende hori. Jaiotzen dena, hiltzen ari dena, torri dena eta badoana, ez? Eta hor mugimendu horiek nolakoak diren erakutsiko digute ere lurraldearekiko argazki gaina mugimenduan dagoen, ez da argazki da bideo bat, ez? Aldakorra da. Eta hortan eragin daiteke. Politika egiten dira. Bueno, tokikoaren balio unibertsala, esan dugu aniztasuna, aberastasuna dela, baina tokikoa lurraldeko aberastasuna berezik zaindu behar da munduko aniztasuna izateko, ez? Elikaduran ezagutzen dugu, ez? Jan tokikoa, garaikoa eta ekologikoa, ez? Eta hizkuntzara aplikatzen da, ez? Zu edozein tokira zela, baitzegin, ez? Edo ikasi edo harreman du tokiko hizkuntzan, garaikoan. Garaikoa ez dalako euskera beti lotzen da, ez? Hizkuntza zaharrena eta misterioa, eta linguista batzuk zoratzen daude, eta zoragarria da, baina misterioa da nola iraunduen, ez? Eta gera eredu hizkuntza gutxiagotuen bizi berritzean, ordan gaur egungo hizkuntza da, modernoa da, eta gazteek horrela ere sentitzen badute egingo dute, ez? Eraldaketarako hizkuntza da, mundu hobe bat eraikitzeko hizkuntza da, ez? Zergatietan, ez? Ordan, pixkat hor... Eta atzo gustatu zitzaidan asko, ez? Euskal Herria lurralde unitate jasangarri bezala, ez? Eta nik uste interesgarria dela. Herri batzuk hain dira hondiak, kudeaketa, ez? Gure herri txiki honetan, eskualde begira da, eta Euskal Herriaren dimensioa izan daiteke egokia ekologiaren aldetik ere, ze energia sistema, ze likuadora sistema, ze hezkuntza sistema, ze zaintza eredu, bai? Hortarako kompetentziak bagenitu edo hartuko bagenitu. Baina ere lurralde tamaina egokia ikusten da. Begirada ekosistemikoa. Gaude aldaketa fase batean, esan da, ez? Arrisku berria, konplexutasuna, handia, zeinek lotuko lituzke, ez? Duela 20 urte, oain aigera bidatzen aurrera 18, atzera jun, eta zeinek lotuko lituzke, ez? Turismo eredua eta euskeraren bilakaera, ez? Edo zaintzak, eta bai, orduan, begirada eskatzen du konplexua, eta orduan begirada luze hortan, ez? Batzo ere Marta Luxanek esaten zuen, ez? Jarri denbora zehar belaunaldien portara nolakoa izan dan, ez? Bate zituen pista batzuk, trantsizioa horiek egiten ere, aurrekoak aipatutakoak, baina ekosistemaren dinamikoa, konplexua, aldaketan, jongaitezke aurrerantz eta atzera, atxikimendua hizkuntzarekiko norbanakoan ere ez da lineala. Adibidez, umeak eukitzen diranean berriro etortzen da euskeraz gehiago egiteko gogo bat jende batian, ez? Orduan, gure identidadean eta gure atxikimenduan ere aldakorra da, individualki, kolektiboki, talde bezala, eta besteak nola ikusten gaituzten ere eragingo du edo ez atxikimendu hori, ez? Gu erakargarriak bagera, sinisten badugu. Bestea da, ekologiaren begirada, bai da zientifikoa, bai da esperimental, lurrealdea bizi direnak dakite ere, ez? Hemen importantea da ere, zientzia, gizarte zientziak ekartzen dira, baina baita ere lurraldean bizi behar dutenak dira, dakitenak zer behar duten. Eta ordan zientzia eta jendartearen arteko tresnak, harremanak, gobernantza ereduak parte hartzean, oinarrian, egin beharko da, ez? Eta ekintzailea da, ez da zientzia deskriptibo bat, hizkuntza ekologiak esaten du, tokikoa babestu behar da, neurri zuzentzaileak hartu behar direla, aniztasuna babesteko. Orduan,
intervencionista, helburu batekin eta bueno, ez destruktiboa, ez, orekatzen. Orduan, garapen eredutik bertatik dago hizkuntzekiko kezka, aniztasuna galtzen da, ez bada babesten, ingurumen babeserako teknikak ere hizkuntzetara ekarri daitezke, eta hemen azpimarratuko kontrol teknikak edo arauak direnak, hortik gutxi daude hizkuntzan. Bat bada, oso berria eta nire ustez estrategikoa, eragin linguistikoen ebaluazioa, EAen onartu den legea da, udal legean, eta esaten du edozein proiektu edo planek euskararen erabileran eragina izan badezake, azterketa egin behar dela. Egiten den bezala ingurumen eraginen azterketa, baita ere hizkuntzen eraginen azterketa, ezta? Eta honek lege maila du, eta oso importantea da behar ditugu erramientak behartzen dutenak hau egiten, ez bakarrik utziz borondatezko edo sustapenean Garikoitzek aipatu ere. Gero plangintza herritarren partaidetzarekin, eta nik uste hemen dator ere beste ideia hori, ez dutela bakarrik lurralde antolamendua egin behar, korbatadun, aditu, arkitekto, gizon, txuri, hortik gatoz, ez? Ordan, nola egiten da, adibidez, Usurbilgo plana. Eta eginda, eta okerrez banaiz, eta egon ginen beste ikastaro batean, partaidetza prozesu batekin eginda hemengo apoa, ez? Orduan, eredu interesgarriak dira. Orduan, zein dira planen planak, zer badago euskera, plana hizkuntza, plana turismo, plana, bai, nik uste hor hizkuntzarena zeharkako gai da, baina zentralitatea behar du hasieratik. Bestela gaude, beti petatxean bukaeran, eta euskerakin zer, ez. Zer demografia aldaketa gertatzen ari ere gure herri zehatz honetan. Arnasgunetan demografiak eta etxe bizitza parkeak eragiten dute batez ere euskara erabileran. Hori datu horiek badakizkigu ja, ez? Ordan, zer egin behar da hor, etxe gehiago edo gutxiago? Edo ze etxe motak bilak, edo espazio komuna handiak dazkaten etxeak. Etxe motak ere eragiten du bizi estiloetan eta hizkuntza erabileran. Eta gero sustapen teknikak, ingurumenean diru laguntzak, lehiaketa, gizarte erantzunkizuna, hizkuntzan ere aplikagarriak direnak, ez? Hizkuntza irizpideak, merituak, eta guk hor daukagun erronka bada muga legalak eta juridikoak, ez? Hizkuntza politika asko egiten da epaitegietan lurralde honetatik kanpo, ez? Hori realitate bat da. Orduan, sustapen teknika gehiago erabiltzen da hizkuntza babesian, baina helburuan ere ustez da bat eta bi mailetan gehiago eragitea. Plangintzan eta kontrol teknikan edo araudian beharrezkotasunetik. Hau pasako dut. Zer ari da gertatzen hizkuntzekin, askar, hizkuntzak ari dira desagertzen mundu mailan ritmo izugarrian. Esaten da, 80% desagertuko dela mende honetan, ez? Pentsa, 6.500 hizkuntzatik, 200 dira estatu hizkuntzak, eta gehienengoak ez dira idazten, Afrikako hizkuntzen 80% ez da idazten, interneten bakarrik daude hizkuntzen, munduko hizkuntzen, 80% ez dago, sarean, gu gaude, baina nola gaude. Ordan, mundu mailako pobretze honetan, nun dago, ez da gero ikusten dugu gure Euskal Herriko mapa, ez da hor irudikatzen dira zein diren lurgune euskaldunak, edo euskera gehien hitz egiten dan lurraldeak, ez, eta nola geografikoki ere kokatzen diren toki batean, ez. Hor egon daitezte azterketa asko, baina bat ere da lurraldearekikoa, agian geografiarekikoa ere bai, ez, hor usten dut, ez. Orduan zergatik, hor galderak daude, ez, nola biziko gara, euskera, zeintzuk eta norekin biziko gera, zein erritmotan biziko gera, nahastuak biziko gera, dirudi baietz, ez, gero eta gehiago hirietan konzentratzen ari gera, eta hiriak dira sistema konplexuak, eta ikasi beharko dugu mugitzen desberdinekin. Eta mugitzen zentralitatez, euskaldun izaten. Euskaldun itzen diote referentzia, euskara dun, denbora guztian.
Ordan, bueno, zergaitik euskeraz bizi behar bat da, bizi nahi dut, bizi ardura bat, edo ondo bizitzea da. Eta nik ustet hau dala gako bat, ondo bizitzea, zaintzan ere bai, demografian, zergaitik nahi dugu bizi ondo. Euskera baldin bagera, eta hemen gaudenak txikimendu maila hortan gaude, euskera gara. Eta besteontzat, eta hori dako erronka, horrela bizi ez duten entzat, biziarazte, hori horrela sentitzeko zer egin behar da. Zer egin behar dugu guk, ze uste guk egin behar dugula asko ere. Guk, esaten dut guk politikan, norbanako baita talde bezala, iztun komunitate bezala. Orduan, pobretzen ari gera, baina Euskal Herrian gero eta hizkuntza gehiago daude. Munduan desagertzen ari gera, homogenizatzen ari gera, herri guztietako hiriburuak eta abenidak itxura bera dute, denda berdinak daude, hizkuntza berak dira, eta gurean gero eta hizkuntza gehiago, ez? Euskeran zentratuko dugu gaurkoa, baina badaude beste bi hizkuntza edatzaileak, ordezkatzen dutenak hizkuntza gutxiagotuta, inglesa gero eta espazio gehi hartzen ditu, baita sarean, baina baita bestela ere, eta hitz inglesen asketa hauek, ez dakit, baina laneko munduan izugarria da, brainstorming, eta ez dakit ezaizkitariatzen, baina dana inglese hizkuntzak sortzen dira behar ditugunetarako. Euskara ere egokitzen joan behar da, bizitzen. Bestela, ez bada garatzen, ez bada aldatzen, ez baditu hitz berriak sortzen behar berrietarako, edo galtzen baditu izendatzeko zituen moduak, ez? Itsasoko herri bateko, kostako herri batean zenbat hitz daude itsasoaren egoera azaltzeko. Hori ere, eta atzo aipatzen zuen Martak, hizkuntzak ere badu nola deitu gauzei ere indarra handia da, ez? Orduan, adibidez, klima larrialdia esan edo klima aldaketa esan ez da gauza bera. Krisi linguistikoa, krisi larrialdea esateak badu beste indar bat, ez? Orduan, ez dira, eta begirada linguistikotik ere hizkuntza ekologia garatzen da beste begirada. Hau da gehiago hemen ekarritakoa da soziolinguistikatik edo politikatik nahi bada. Kuriosoa da ere, eleaniztasunaz eta hizkuntza aniztasuna nola bereizten dira, ez? Multilingüismo y diversidad lingüística, ez? Badirudi eleaniztasunaren alde gaude, baina gero hizkuntza aniztasuna, hizkuntza gutxiagotuekiko, bueno, ez? Hor diskursoan ere aldaketak daude. Beste datu bat, ez? Munduko bioanistasun gehien dagoen guneetan dago hizkuntza anistasun gehien. Bi mapak lotzen badituzu, ez? Jartzen ikusten duzu munduko mapa, hizkuntza munduko basoen anistasuna adibidez eta hizkuntza anistasuna nahiko bat egiten dute, ez? Orduan hor zergatietan ez dago, seguro ez dago erantzun bakar bat, ez dago ere argiki esaten dana, baina bueno, lotura bat badago lurraldean, ezta? Orduan hizkuntza babesten lurraldea babesten da, edo lurraldea zaintzen eta lurraldea modu batean kudeaketzen hizkuntza erabilera indartu daiteke. Galdera hori adibidez Amazoniako herri indigenetan ikusten da, hizkuntzari lotu zaion herri bat, askoz resilienteagoa da, eta bere hitzekin, bere ezagutzarekin, naturan harrematzeko moduekin bat egiten du. Natura eta ez dute bereizten hemen bezala, ez, natura eta gizakia, ez, da bat dira, ez. Ordan, olako kulturetan nabarmenago, baina gurean ere, osea, lurraldean nola eraikitzen dugu, nola bizi dugun, ze respetu, ze moduetan, euskerarentzako ere erabileran positiboki eragin dezake? Hor galdera, ez. Izan genuen beste jardunaldi bat, baita hau kantolatua, Iruñak eta Kraken, lehengo astean, eta hor ateratzen ziren, ez? Galdera, lurraldeeko euskaldun eta euskal feministak badaude, ez? Hor ere lotzen genituen feminismoa, euskera, lurraldea, bueno, ez? Eta hor atera ziren ideia batzuk ere, atera ziren, ez? Ideia nagusia da, zuke lurraldea kudeatzen badezu eguneroko bizitzan bertan bizi direnentzako bizigarria izateko, osea lurralde biziak
deitzen dira, eta zer nolako kaleak dauden, ze plazak, badauden gune itxiak, bai generoaren begiradatik, ez? Puntu deserosoak edo berdeak, hiriak berdetzen ari dira, badago baratza komunitatea, errepideak dira izugarria handiak edo lehentasuna dute bizikletak irudikatu, ez? Etorkizuneko herri superfuturista bat edo herri transition herri bat, ez? Herri ekopoliki bat, ez? Oporretako leku amestu hori, ez? Nolako Euskal Herri hortan, ez? Eta aipatzen zen, lurraldean eraginez, hizkuntza erabilera ere hobea izango zala. Euskararen erabilera. Hori horrela izateko automatikoa ez da. Ez da genero emakumentzako hiri erosoago bat izatea, gure zaharrak denbora eukitzea, gurutzatzeko zebrabide bat, ez dakit, horrelako gauzak eragiten dutela ondo bizitzean, espazio multifuntzionalak, erabilera definitu gabeko espazioak, horre guztiak laguntzen dula ahozkotasuna, laguntzen du bizitasuna. Eta hemen daukagun arazoetako bat bada euskeraz ez gerala hain eroso beste hizkuntzetan bezala, ez? Eta hori gero eta gehiago ematen ari den fenomenoa da, erabilera guneak behar ditugu. Eta erabilera guneak dira arnazgune, soziofuntzionalak, dira herritarrez osatutako gune herri euskaldunak, hiztun komunitate trinkoa duten guneetan egingo da euskeraz gehiago, ez? Eta orduan, elkarrizketa emango bada, hobeto, baldin bada eredua, bila bat, garaje azpian daukazu, hortik bazoaz lanera, eta etortzen zea, horrek eragiten du erabileran harremanetan ez egotea. Orduan, gu nun apuntatu behar dugu euskeraz bizi nahi dugunok. Eredu ireki hortan, harremanak erresten dituena, oskotasuna landu daitekena, besteekin harremantzen gerana, hori da nahi dugun herria. Hor jokatzen dugu partida euskeraz hori egizateko aktiboki, autokonstientea eta politikak egin behar dira. Parte hartu behar da ere hor gure herriko hirigintza eredua edo herri eredua aztertzen denean, hor parte hartu behar da ere, ezta? Euskaltasunetik, zetoki dauka gai honek, ze askotan ez da esplizitatzen. Bueno, orduan, nola noa? 5 minutu. Hizkuntza ekologiak testu inguruan jartzen du harremana hizkuntzen arteko harremanean, baina hizkuntzak bere testu inguruakin, ez? Eta orduan, hemen importantea da bereiztea, ez? Testu inguru soziokulturala, ez? Atzoa esaten zen, ez? Lurraldea jendea gara, giza harremanek egiten dute, gure begirada, bai? Orduan, alde batetik bada hiztun komunitatea dago lurralde horietan, eta hiztun komunitatearen indarra eta gogoa eta aktivismoa eta erakargarritasuna eta prestigioa eta borroka gogoa, hori da testuingurua, testuingurua hori aldekoa denean askoz gehiago egiten da, baina baita ere testuinguru fisika, lurraldetasuna mapan, espazioan lurralde hori egokitu, interbenitu dezakegu, sortu dezakegu, ez? Eta orduan, zentzu hortan ere lurraldea mapa bezala eta jarri plaza bat edo alki bat hemen edo alde ontara begira edo bestera eragiten du erabileran, harremanetan, adinen artekoeten solasaldietan, hain importanteak ikusi direna, transmisiorako, ordan, hizkuntza ekologiaren diskursoan ikuste daude diskurs, zergaitik euskeraz, ez? Daude hainbat diskurtso, ez? Bizikideratzarako, identitatioak, berdintasuna, aniztasuna, eta lurraldea nahi dugun harremanetarako prestatu, ez? Euskaraz eroso bizitzeko lurralde bizia, ez? Ondo bizitzeko, punto. Hori da ideia, ez? Denbora falta zait eta orduan nolako sententziak botatzen hasiko nahi. Importantea ikusten dut zergaitik euskeraz ari garenean, ez? Eta ez da egin euskeraz edo ez baizik zergaitik euskeraz, askotan gaudez, egin euskeraz, ez? Eskoleta ez dauka, ez esan behar diot, zergaitik euskera, ez? Eta orduan, nire ustez importantea da zer da gizakia, lehenengo, ez? Gizakia bizidun bada eta komunikatzen dira bizidun guztiak, bai? Bizidun guztiak komunikatzen dira eta gizakia komunikatzen da baita ere hitzarik gabe,
irudi bidez, itsasargien bidez, eta abar, bai? Bizi bat zera komunikatzen zera. Baina euskera zerra komunikatzeko tresna soilik, komunikatzeko edo beste zerbait da, ez? Ordan lurraldeko hizkuntzak, tokiko hizkuntzak dira talde eta pertsonen identitatearen faktore determinantea, ez? Atxikimenduaren ideia, ez? Orduan, nik uste hor dauden galdera, ez? Gure hitzak, esan berriz esan, ez daitezela astuz, izana ere bada, ez? Eta behintzat hemen gauden entzat, eta badakit hori ez dela soslai nagusia izango 2040an, baina guk horrela bizi badugu ez dakit, guk egingo dugu, ezin gera eta transmitituko dugu, ez. Orduan ikusten da hemen, garapen eredua, hizkuntza garapena, berazen bat hitz ateratzen diren, ez, lotura dutenak gai honekin, ez, pila bat, eta hor erdigunean denak, ez, euskaldun gazteen fluxuak, identitateak, zaintza sistemak, ongizatea, zer da, ondo bizitzea, feminismoa, pertsepzioak ere, ze perzibitzen dugu euskerarekiko. Eta hemen ja, azken 10 puntutxo, dekalogo ez da, noski, baina, zaintza eta demografia rekiko zerbait, ez? Garapen jasangarriaren kontzeptuan sartzen da tokiko hizkuntza esplizitatu behar da. Ez da, garapen jasangarria eta nazio batuek ez dute egin, baina guk egin dezakegu. Ezin da garapen jasangarria izan, hizkuntzak ez badira garatzen. Ezinezkoa da. Orduan, ari bada euskera indarra galtzen, ez da eredu egokia. Lotura da. Demografia. Multzokatze eta estrafikazioetan ere hizkuntza aldagaia gurutzatzea, ez? Hemen soziolinguistika klusterrak, datuak bilatzen ditu, oso importantea dira datu hauek, demografia datuekin gurutzatze horiek egitea, ez? Eta hortan ari zeatenak, eman, klusterrean, gaindegian, oso beharrezkoa da, ez? Eta zaintza eredua ere euskeraz eta euskeratik, ez? Hori ere pentsatu behar da zaintza eredua diseinatzen dugunean, hasieratik, ez? Hori da helburua, ari gera amestez, hola nahi dugu, ez? Zaintza izatea euskeraz eta euskaratik, hasieran, edo bi gauza bereizi dira, ez? Desberdin da, gure zaharrak azken urteak, gero eta gehiago bizigira, ze ondo, baina asko erderaz bizitzea behartuak daude, zaintza sistemetan, gogorra da, Gogorra da, egin duten bizitza burruka gure eredu direnak, eta gero zaintzen dituzte beste hizkuntzetan. Gogorra da, hori zaintzan kontuan hartzen da, zer da, zaintza, zer da, listo. Bueno, planetaren mugak, esaten da munduan jende gehiegi gerala, eta guari gera esaten euskaldun gutxiegi gerala, eta zein dira euskaldunak, zein egingo dira euskaldunak, ez? Guk nahi ditugu migrazio politiketan, nik uste euskera etorkinak, euskeraz ikasiko dutena, aukera dutena ikasteko, eta zergati bat bilatu behar diotena euskalduntze horri. Eta hor ere guk badugu zer egina, guk jakinda egiten ez badugu, eta etortzen direnei baldintza duinak ez badituzte, ez? Interesgarria da ikustean nun konzentratzen dan, atzo aipatu zen, ez? Lan baldintza okerrenak dauden sektoretan, ostalaritzan, zaintzan, hor dago etorkinen konzentrazio kopuru altuagoa, eta nik adibidez nola bizieten, ni Donostian bizi naiz, Donostiko alde zarra, ostalaritza aldatu da, baina 10 urtetan, 2016tik hasi da aldatzen, eta arnazgune bat zena da zirko bat, eta oso denbora gutxian gertatu da, ez? Orduan, zergaiti ostalaritzan zein dago lanean? Beste faktore askoren artean utzi dalako gertatzen, baina ezin dugu eskatu, eskatu ez etorri ari baizik eta herritar bezala, kolektibo ezin dugu eskatu menuak, prezioak eta agurrak euskeraz egitea, hori hain beste eskatzea da, zein eskatu behar zaio, ez bakarrik etorkinari, baizik etorkin hori kontratadore, baita ere gu bezero geranean indarra daukagun, ezagit, holako, bueno, eta listo, denbora pasa zait.
igual interesgarria azkeneko gogoeta bat, eta da, aktivismo amargarrena, ez? Aktivismo jasangarrirako aktivismoan zaudetenak, ez? Euskalgintzan gaudenak, komunitateatan parte hartzen dugunak, ez daukatuztute zuen bizitza faseetan momentuak zaudetena zerre, zaudetenak frustratuak, zaudetena erreta, zaudetenak ez dago zer eginik, datuak ikuste dituzu eta nik, eta bai, egin behar da norbanakoa eguneroko ekintzetan bai, baina sentsazio hori ez daukagu bakarrik euskalgintzan gaudenak, ez? Sentsazio hori daukate borroka sozial askotan daudenak. Eta arduan, interesgarria da, nik uste, hor dago aipu bat, ez? Mediku arrunta gaixotasuna sendatzen du, mediku onak pertsona sendatzen du, eta mediku bikaina gizartea sendatzen du. Nik uste, gaur egun bizi eredua, ritmoak, estresak, exigentzi mailak, problemen dimentsioak zaila egiten duela, ez? Gizarte arazo bat dela ere, gizarte eredu arazo bat dela. Eta orduan, hemen ekartzen dut, parte hartu edan, lehen urtean pandemia garaian, ez? Bada, hitz egiten dute ere trauma sozialen lanketari buruz, ez? Adibidez, hor dagoena Fania Davis da Angela Davisen aizpa, ez? Eta berak esaten du, ze arrabia sentitu duen, berak borroka jurista, justizia sozialaren borrokan, Angela Davisen borrokan, mina, zerrea, eta horrek gaixotu inzula, gaixotzeraino, ez? Eta orduan, nola ikusten zuen etzela gauza individual bat berea, baizik eta razismoa sufritu duten belaunaldietatik datozela, gaina ez da belaunaldi bateko, belaunaldietatik hor badaudela traumak. Daudela traumak, eta trauma horiek ez badire tratatzen, berak justizia reparatiba, ez dakit reparatiba, nola, restauratiba, ez dakit hori nola itzuli, ez? Baina, ordan, badago rasismoaren mugimenduetatik pixka traumaren, badago klima larrialdiarekiko ere, ezin dugu, eta uste hizkuntzarena ere hemen kokatu daitekeela, ez? Baina ez norbanako bezala, gure neke estres linguistiko individualak, gure frustrazio, baizik talde bezala, talde gutxiagotu bat bezala. Ordan, igual eredu, balio dute horkoak. Barkatu, luzatu naiz. Ta listo, bai. Vale. Eskerrik asko Itxaso, denboran sartzeko esfortzuagatik ere. Galdera batentzako edo tartea utziko dugu guain, baina 11 jota daude, eta esan nahi dizeu gero ere parte hartze dinamikako aukera eukiko deula, orduan planteatu dizkigun ariketak denbora gehiokin hartzeko, eta gelditu zaizkizuen galderak edo komentarioak itxeko ere tartea izango dugu. Orduan, baten batek zerbait baldin badauka azpimarratu nahi duna, oain badaukeu tartetxo bat, eta bestela gero atxenetik bueltan. Benetan batzutan oso horixe, esan desu noin azkenengoa beharrezkoa dela, jende asko oso desmoralizauta daudelako, hainbeste urtetan, eta gero emaitza hauek erabileraren aldetik, ez? Bueno, horixe bakarrik esan nahi nizun. Oso ondo, igual honekin utziko deu lehenengo zati hau, orain atxeena ingo deu, eta 11:30 berriz etorreko gea. Eskerrik asko.